pasatuko bagina, agindetik egitera. 2001ko irailaren 8 zan, zapatua, barisako iuntzi zan, buelta arte esan gendun alkar, bidaia ona izan eta gure elkartasuna be zuekin eruan Lurdesi. Goizian, telefono deitzak hasi ziren eta gure bihotzek demaseko kolpekada hartu zeben. Buruan zorabioa eta sentimendua lurjota, apurtuta. Samina, mina, tristura, nahasmena eta amorrua. Istripu larria izan zen, Asier eta Iñaki hilik eta Irantzu larri zaurituta. Benetan ba, dispertsioa hiltzailea. Unkituta hasi dugu oroimen ekitaldi hau. Entzun dugun kantua, Iñaki sortutakoa da, eta bera zan kantuan. Segurazki, ondorengo parte hartzetan, errepikatuko diran hitzak eta esaldiak egongo dirala. Baina hala izan zalako, halaxe sentitu ginalako eta kanporatu. Konpartitu eta transmititu nahi dugulako. Ez da berdina espetxean zaizenuten presoarentzat. Ez da berdina etxera bueltan espero zintuztenentzat. Ez da berdina barruan utxmin bat daramazuenentzat. 20 urteko besarkada bat lagunta etxekoentzat. Gure oroimenean zaudete, Iñaki Saez eta Asier Erik, eta hildako beste 14 senideenak ebatzi zituen arrazoia eta inposaketak ezagutzea beharrezkoa dugu. Dispertsio politikoaren biktimak aitortzea errepikatuko ez denaren ziurtagiri eta bermeizetaren aintzaztepen izango litzateke. Salbuespeneko espetxe politika urte luzeek zuzenean eta zeharka eragin dituzten heriotzek planteatzen duten erronkari aurre egiteko unea iritsi da. Gaur, pertsona horiei errekonozimendu ofiziala eta erreparazioa eskaini behar zaie. Gasteiz eta Iruñako exekutiboak onartutako legeak eta hainbat udaletxeetan, Soraluzekoa barne, onartutako mozio simbolikoetatik haratago. Eta, bueno, gaur anedotatxo bat kontatuko zuet horren inguruan nola arranka hueban gero euskera zeitera, ez da, bai ginean bazkaldoste baten goinin Julen Ereñaga, komandantia, goineko motorro eta harima, justu aurten laga gaitxuena, ni Iñaki eta beste lagun bat goinekua tutian jokatzen. Eta, bueno, gu komentarixoa egiten, tuteko partida hartan, Iñaki zili-zilik, zerixo, eta zeban ez esaten. Baina, bueno, halako baten, momentu baten, espresioa aldatu jakon, kolorea gorritxu, eta zerbait igarri ontzan, zer pasatzen jako, eta halako baten, barrutik eta jakon, 40 manporruetan.
tutian jokatzen, 40 badakizuena, baina ez esatiaren bastotan, berantzako orduan erderakadira eizan, eta orduan bastotan ez esatiaren manporruetan kantasutxuan 40ak. Eta arrezkero, gure txiste, txantxa eta barrekin, bera konturatu zen, bai izala ere improvisatzeko eta euskaraz aditzeko, jarduteko. Anira egin genuen lagunarteko azken mendibueltan gogoratzen zaitxugu. Pozik, irribartxu, beti umoretxu, bromazale neka ezina. Biziposa transmititzen da bezen pertsona hoietakoa zinen. Beti emateko prest. Joan ere horrela joan zinen. Elkartasunez, irribarre hori Lurdeseri kartzelara eramateko prest. 20 urte pasatu diren arren, zuen irrifarra gure bihotzetan diraute, ahazte zina zarete guretzat. Hainbeste maite zenduan Che Guevaran hitzak zioten bezala, pertsonak hil daitezke, baina ideiak ez, eta irrifarrak ez da ere. Gurekin jarraitzen dabe. Horregatik, elkartasunak ez duetenik, eta dispertsio politika hiltzaile hau salatzen jarraitzen dugu. Berriro gerta ez dadin eta bidegabea delako, euskal presoak etxera orain, maite zaituztegu. Denboraren kupida hiletan azkar batean zara desagertu elkarrekin bizitako ametsa berriz aurkituko ditu gaur ere ez da erraz lokatuko bere hitzen falta dalako gauero gaur ere ez da erraz lokatuko bere hitzen falta eguzkipean etzan eta ametxe pedetan egontzen Leon dago goxo zure lastanekin zoratzen maitasunaren antzoano egon nahi nuke bertirako bizitza zer da zurean botuko rumbanako
botik urrumbanako. Banago, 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 urrumbanago. Gora zuek, maite zaituztegu.